Aparkatzeko sistemaren kontra protesta jendetsua egin dute Iruñako Txantre auzoko bizilagunak. Udak dakarren lasaitasunaz baliatuz ordainpeko aparkatze sistema inposatu dute Txantre auzoan. Arartekoak arrazoia eman die txantrearrei. Javier Enerizek, Iruñako udalari iradoki dio auzoan aparkaldi mugatuko eremua ezartzeari dagokionez parte hartze prozesu bat garatzeko interes duen guztiekin bizilagunak, merkatariak, beste kolektiboa batzuk. Maia alkateak ordea berari eusten dio ziurtatu du aurrera jarraituko duela dionez inoiz ez da galdeketarik egin eremu urdina ezartzeko eta arrazoi teknikoengatik ezarri dute. Bien bitartean txantrearrek gune urdinaren aurka mobilizatzen segitzen dute. Auzoko hainbat kolektibotako ordezkariek udalaren erabakiaren aurkako 4.300 sinadura bildu dituzte aste batez.